Kaixo, bueno, bideo honetan egingo dugu 2021 garren urteko ohiko deialdiko probabilitateko hiru ariketa. Esaten du, koloretako bolak dituzten bi kutzak A eta B honako osaera hau dute. Bueno, orduan, A kutzan dauzkagu 5 bola zuri, 3 beltz eta 2 gorri. Eta B kutzan 4 zuri eta 6 beltz. Esaten du, bestalde, 4 aurpegi A letrarekin eta beste 2 aurpegiak B letrarekin markatuak dituen dado bat daukagu. Orduan, dadoan daude 6 aurpegi, 6 horietatik 4 A letra daukate eta 2 aurpegi B letra. Dadoa bota eta zoriz bola bat aterako dugu dadoak adierazten duen kutsatik. Orduan begira, egingo dugun lehenengo gauza izango da zuhaitz diagrama. Hemen duzue zuhaitz diagrama, ikusten duzuen bezala, dadoa botatzen dugunean bi aukera ditugu, gerta daiteke dadoan agertzea A aurpegia edo B aurpegia. Eta A aurpegiaren probabilitatea izango da 4/6, 4 aurpegi daudelako A letrarekin, eta B aurpegiaren probabilitatea 2/6. Orduan, A ateratzen bazaigu, A kutsatik atera behar dugunez bola bat, honek izango dira gure aukerak eta honek gure probabilitateak. Eta B ateratzen baldin bada, orduan B kutsatik atera behar dugunez bolak, zuria edo beltza bakarrik izan daiteke. Ikusten duzuen bezala, kasu honetan gorria ja ez da aukera. B kutsan ez dagoelako bola gorririk. Orduan, bagoaz orain galderak erantzutera. Esaten digute, lehenengo galdera. Zein da ateratako bola hori zuria izateko probabilitatea? Orduan, eskatzen ari direna da, zuria izateko probabilitate osoa. Orduan, jarriko dugu, zuria izateko probabilitatea izango da A aurpegia atera eta zuria, bola zuria atera, gehi B aurpegia atera eta bola zuria ateratzearen probabilitatea. Bi probabilitate hauek gehitu egin beharko ditugu. Orduan izango litzateke, 4, 6, 2, 5, 10, gehi 2, 6, 2, 4, 10. Eta honek ematen du 7, 15. Lehenengo galdera erantzun da. Goazen bigarren galderarekin. Zein da ateratako bola hori gorria izateko probabilitatea? Orduan orain eskatzen digutena da bola gorria ateratzeko probabilitatea. Egin behar duguna da, hemen zuriarekin egin dugun gauza bera, baina kontua da, bola gorria ateratzearen probabilitate horren barruan dagoen kombinazio bakarra dela hau. Ze B kutsan ez dago gorririk. Orduan, bola gorria ateratzearen probabilitatea izango da A atera eta bola gorria atera. Orduan, izango litzateke, 4, 6, 2, 2, 10. Eta honek ematen du 2, 15. Listo. Bagoaz azkenengoarekin. Esaten du, ateratako bola zuria izan da. Orduan hau badirudi, daukagun datu bat dela. Orduan, baldintzapeko probabilitate bat sartzen ari dira. Ze probabilitate dago bola hori B kutsakoa izateko? Orduan, begira. Baldintzapeko probabilitate bat daukagunez, izango litzateke. Jakinik ez, bola zuria dala, hau da, ematen diguten datua, kalkulatu behar dugu B kutsakoa izateko probabilitatea. Orduan, hemen egin behar duguna da, formula sartu, goian, zenbakitzailean izango genduan. B kutsakoa izan eta zuria izatearen probabilitatea, zati, zuria izatearen probabilitate osoa. Eta begira, probabilitate hori ja kalkulatuta dugu, hemen kalkulatu dugu. Orduan, datu hau erabiliko dugu izendatzailean. Jarriko dugu izendatzailean, 7, 15. Eta B kutsakoa izan eta bola zuria atera izango litzateke 2, 6. 2, 6, 2, 4, 10. Eta honek ematen du 2, 7. Eta bukatuko dugu.